Aurkitu, xomorroak, bigarren partea. Jolastu aurretik ikusi, hauek dira aurkitu beharko dituzun xomorroak. Hau da kakalardoa. Hau sitxa. Ehunzangoa. Inurria. Zimitza. Barea. Eulia. Barraskiloa. Armi-arma. Da zizarea. Goazen bilatzea. Non dago Eulia? Aurkitu duzu? Hortxe dago Eulia. Non dago ehunzangoa? Hori da ehunzangoa. Non dago barea? Hortxe dago barea, bai, hortza da dena. Non dago armi-arma? Bai, iskin txiki hortan dago armi-arma. Non dago kakalardoa? Hortxe dago kakalardoa. Non dago zizarea? Hor dago zizarea. Non dago sitxa? Hori da sitxa. Non dago barraskiloa? Hor dago barraskiloa. Non dago inurria? Hemen dago inurria. Azkena ba? Non dago zimitza? Hemen dago zimitza. Hauek izan dira denak ba. Hurrengora arte. Agur!